ardura eta bestaletik anibale urruritasun puntxu bat, ez? Baina, bueno, ohituta gaude ere jenden aurrean hitz egiten. Eta, bueno, bestaletik pozik, ba, gu hautatu gaituzelako. Eta aprobetxatuz, ba, bueno, ba, eskarrik asko jai batzordeari, ba, gu aitatzeagatik, eta gehien bat, ba, berai esker, ba, aurten bilagunan festak baditugula. Albistea jasotzen dutenean, arduraz duena zela jakintzen dutenean, ze sentitu zen duten, nola jasotzen duten albistea? Bueno, ba, alde batetik harrituta eta gero bestaletik pixkat urduritasun, ez? Eta gero kezka, kezkatik jende asko lanian dago, momentu txotan. Eta, bueno, ba, betiko zalantzak, ez? Nork botako du txupinazoa, nork hitz egingo duen, baina, bueno, duen arten molatu geha eta, bueno, nahi genuen ahalik eta jende egin etortzea, baina bakarren batzuk etorri gara, ba, bueno, esaten dizu, ba, ba besteak lanean aritu diralako, edo beste ez beharren batzuk edo izan dituzelako. Zer mezu daukazu bilagunatarrentzat orain? Ba, ondo pasatzeko, gehien bat hori, ez? Ba, bueno, ba, hor ditugun kezkak eta desberdintasunak eta holako gauza, bueno, alde batera utzi, ondo, ondo pasa eta beti hori bai, beti errespetatuz. Mendizalek, nola egiten ez dute festa? Bueno, ba, ingo dugu bestia bezala. Tarteka atera, ba, lanera juntar egun no saiatuko gara txintxo voltatzen etxera. Eta, bueno, ez dugu asko beste munduko gauzarik egingo. Urtean zehar, amabi, amalau urtera egiten dira, horietako batzuk aste bukaeretakoak. Bat aipatzekotan izaten da martxoaren azkeneko igandea, ba hor beti gure martxa ospetsua antolatzen degula, eta hor ba, 1200 mendizale etortzen dira. Beste alde batetik hor daude guraso batzuk, txontxorre, txontxorre arduratzen direnak, eta karo, ba, berei esker ere, ba, pixka bat mendizaletasuna ba, ikastetxetan eta umeengan sortzen dugu.